Bueno, da nik eh, etxetik egun eh, ni segi da mateko bilbotik aio da gorkak egu edo puntuaren zungat. Hau sezan. bete pasatxo etxean sartuta ta atera ezkero ojo baietz multa erre degu ta erre Oztu zaigu kalea epeldu bermuta Ondoen dagoena irimoko punta Ondoen dagoena irimoko punta Ta nik berriz saioa txonizik jarko dio puntua Bakit topea biela eta hau xe zutzako puntua saioa E dizainek soberan daukazutela na